Hortxe. Prestatu hileta, Agor! Iepa! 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 Ea, Lotx, eta ze bururatu zaizu oraingoan. Hots, ea, zer egingo zenuke? Etxean egongo bazina lasai, baina egun batetik bestera etxeak ketzen badizute. Etxeak kendo, niri nork. Lotx, zer esan nahi didazu honekin zehazki? Somorroak gure etxean dabiltzela beraiek ez dutelako bat. Baratzeak entzean etxe gabe utzi genituen, eta orain etxe berri bat eraiki behar diegu. Noski nola etzaigu lehenago bururato. Eta hori nola egiten da? Txikitan egiten genuen bezala, gogoratzen alduzu. Ai ama bai, osabarekin basora joaten ginen pinaburu eta loren bila. Ziur hemendik oraindik badituela gordeta baten batzuk. Bai, ni loren bila joango naiz lorategira. Primeran. Az gaitezen! Somorroentzat etxe bat egiteko, egurrezko kutxa bat, egurrezko xaflak eta iruki bat, kartoizko biribilkiak, kartoia, silikonazko pistola, naturgunetan dauden lore eta fruituak, koloreetako errotuladoreak, pintura, pintzelak eta guraizeak beharko ditugu. Ea az gaitezen. Az gaitezen. Honekin? Lehen pausoa, egurrezko kutxa eta xaflak kolore polit batez pintatzea izango da. Guk urdina eta gorri aukeratu ditugu. Ondoren, aterpeari pisua gehituko dizkiogu. Horretarako, kartoizko laukizuzen batzuk moztu eta kutxan itxatziko ditugu. Ze ondo ikusi. Uau, ze polita geratu den, Bai, ederra. Orain, teilatua sortuko dugu. Xaflak irukira itxatzi eta ondoren kutxara. Jarraitzeko, biribilkiak erditik moztu eta kutxara gehitu ditugu. Lotx, eta orain, etxea baintzeko Baintzeko! ordua! Etxetxoa, baso kolorez eta fruituz bete dugu somorroak gusturazko ibil daitezen elementu desberdinak deskubritzen. Azkenik, aterpeari karteltxo bat jarri diogu. Zer iruditzen? Ai ama, ze polita! Nik ere horrelako etxetxo bat nahi dut. Pixka bat txikia da guretzat, Pots. Baina ziur nago gure lagunak gustora biziko direla bertan. Aizu, non utzi dituzu ekarri ditugun ontziak? Ze ontzi? Somorroak sartu ditugun ontziak. Ez dakit. Lotx hor daude. Pots, baina zabalik daude, hanka egin dute! Etxetxoa hemen utziko diegu eta ziur bidea aurkitzen dutela, Ados, baina gero zabaren lorategira eraman behar dugu, Ui, ara, ate magikoa, guazen! Guazen bai! Iop! Iepa! Iepa! Iepa!